Aipatu dugun bezala, gaur, gauean, estreinatuko dute High Life Blues dokumentala, interesgarria, aipatu dizugun bezala. Eta horri buruz hitz egiteko ditugu, Anot Mindegia zuzendari orde eta soinu bandaren egilea, eta Jose Luis Barredo ekoizle nagusia. Kaixo eta ongetorri biei? Egunon, kaixo. Zer modu, zeren badakizue askotan, sormen lanak bere argia ikusi behar duenean, erakutsi behar denean, urduritasuna egoten da, baina nik zuek oso lasai ikusten zaituzte. Bueno, lasai ez gaude, ni behintzat ez nao. Urduritasuna barroti dara mat, eh? Bai, azkenean egun berezia guretzako, hainbeste lan egin da gero, hiru urte pasadia gutxo gara, eta, bueno, ba, izan da, bidaia asko izan ditugu, burua uste asko baitare, eta zinemaldian egotea, ba, da, guretzako, ba, holako sari bat, ez da, oza, gustora. Anotzu lasai bat ikusten zaitut, ez dakit egia den? Baina, impresioa bai. Bai, lasai nahu benetan, ze larri pasau dugu pelikula egiten. Eta pelikula eginda da bia, eta oso gustora gelditzu gara, eta gure duda guztiak eta sartu nahi genituen gai guztiak eta honek kanpoan geldituko jaztiek abituko ez dira ulertuko, ez dakit, ba, sentitzen dugu guzti hori ba, ondo gauzatu dela. Protagonistetareko batzuk ikusi dugu pelikula, gero bueno, gertuko jente batzuk bai, eta danak, ba, azaten da moduan, ba, pelikula normal bat da, orden posik gauz, oza, ulertzen da, pelikula bat da, azten da, pues, partiek ulertzen dira, eta ba, orden oso posik gauz. Hasiera dauka, bukera dauka, eta erdien orden, historioa. Orden ikustet, ondo jungo dela. Bona, ipatu behar da, askotan, dokumentalak egiten dituzuenean, anot, bidaiatzeko aukera izaten duzuela, eta egia da, mundu zabalean, jaialai, frontoiak eta bestelakoak eta gure euskal kultura oso zabaldua dagoela. Agian ez ezagutza maila bat ere egon daiteke, zeren egia esan dokumentalan agertzen dira zonalde batzuk inork espero ez dituenak. Eta beraz, nolako izan da bidaia luze hau? Bueno, bidaia... eta eraman gaituen bidaia, investigatiboa esango dugune, ba, guretzako ba, sorprendentea izan da. Buk geuk ere aritik tiretzen, ba, tope dugu ze hori, ba, frontoiek egon zirela Txinan, eta bederatzi honen eta exito ikaragarria zutela, Egipton egon zela frontoi bat, Europa guztian, eta baina gero, bidaia fizikoa izan denean, eta ibilgaren mundutik zehar jaialaiaren inguruko jentearekin, ba, gozada bat izan da. Jaialaren inguruko jenteak guztiz esaten da moduan arropatu ingaitu, bildu, jabon pilo bat, lagundu pilo bat, eta gozada bat izan da. Justu, Jose Luis, aipatu du dagoeneko anote, baina artxiboko lana benetan izan da ikaragarria, eta noski, gero hori dena, batetik anori biltzea eta gero hori sintetizatu eta dokumental batean sartzea ere etzen erreza izango. Bai, nik uste pena ematen digula baita ere asko gehatuko dela, ez dakit nun, eta zakarretan bukatuko dula hori seguro. Bueno, gorde, ez bota zakarretan. Bai, porque frontoietan eta ja, obretan azidia ez dakit ze eraikinak ez dakit garbitzen ez da, eta ez dute eukitzen buruan zaintzea, eta hori artxibo hori dela, oso importantea ez da. Eta bai topa dugula artxibo asko, filmotekara joan, kubara, Euskadiko filmategian bai, izan gara, eta gero artxiboa eukidu guaitare, ba, pelotariena, eta bar, eta behaiek itxian VHS batekin garabatu, eta esan ez. Eta, bueno, badaude irudi batzuk, ba, kalitatez, ba, pixkat flojo hau benak, baina balio asko dutenak, ez da. Grabazio gehienak Ameriketan egin dituzue, okorez ba gaude, eta nolako izan da, gara, nolako proiektu bati, finantzak eta bat, babes ekonomiko bat ematea, beti ere oso nekeza izaten da, zen hori ere lanketa bada, bilatu beharra, galdetu, joan, bilerak egin hau eta beste, nolako izan da hori denare bai? Bueno, guk, ba, prozesu normala izaten dena, hasieratik da, Eusko Jaurlaritzari laguntza eskatzea, eman ziguten, ETB sartu zen baitare, koproduzioan, Euskaltel ere bai, eta hortikan ja, daukazuelako base bat, ja pixkat antolatzeko bidaiak antolatzea, eta ja pixkat, olako dirutza kostatzen den bidai horiek eta teknikoa bidaltzea kanpora eta ez dakize, eta bueno, ba, pixkanaka laguntza horiekin ba, lortu dugu bentzat arrankea egiten, ez? Eta gero ja ba, beste udaletxeak, erakundeak eta bar ba, batu dira eta bueno, ba, esan diteke ba, azkenean lortu dugula, ez? Dana pixkat kubritzea, ez da? Neurri baten. Eta horrela bai dela posible, gauzak egitea. Bai, bestela oso zaila da, oso zaila da, dirutza da eta bueno, ba, bentzat horrela ondo. Historian barrenatuko gara zurekin, anot, ez gehiegi, zeren, bueno, jakina den bezala nahiko genukena da jendeak ikustea, eta zinen eman ez baldin bada bestelara gerora ere izatea aukera ikusteko.
Zeren historian bada pilotari bat, Guillermo izenekoa, ez dugu askoz gehiago esango, nik ospetsua, nola bai izan zena edo, eta akaso film luze bat egiteko ere eman dezakeena, ez? Nor da Guillermo? Laur esan da eta gehiegi aurreratu gabe. Ba, Guillermo izen zen, bueno, ba, pelikulan esaten da moduan, ba, ba, pertsonai bat, euki dauna hasikera hasieratik, nik ustotek oso karakter bereziko gizona izan zela, ba, esaten da moduan un entre un millón, eta hasiera hasieratik euki dau bizi bat, bueno, bari, ba, mongo zuela luzemetrai baterako, errez. Izen zen artista bat kantxa barruan, jokatzeko era aldatu zuen, eta nik uste izan zela artista kantxa barruan, kanpoan, egonda, ba, bueno, Al Capone laguna izan zen, hor txiko dut. Pentsa, hori ja batu bat aurrekari bezala interesgarria dokumentala ikusi izateko. Hor bada beste pertsona bat lagundu duena ere, pixka bat ere dokumentala osatzen. Hain zuzen ere, Juan Ignacio Zulaika, bueno, ikertzen eta argazki zaharrei begira bere izan da nolabait ere, rol garrantzitsua jokatu duena dokumental honetan. Bere ekarpena horren importantea da? Oso importantea, eta oso eskertute gauz beran eukidauen partartzea gaz, pazientziarekin ere, ze, bueno, ze azkenean bera oso prestu, baina badakizue grabaziak zerakoak diren, ez dira gero ematen duen bezain errez egiten, ez da guk ere momentu batzutan ez geneukan oso argi zerratera nahi genuen bere gandik, eta bueno, baina heldu gara puntu batetara oso gustora gelditu garena, eta bueno, bera da pelotaria izan zen, berak pelotaren etapa garrantzitsu guztiak ezagutu izan ditu, eta pelota maite du izugarri, eta aparte oso kuriosoa da, oso gaitasun hori dauka, bueno, badira, pazientzia, bilatzeko, investigatzeko, ameslaria da ere, ipuina, kontatzen, orduan, perfecto esan guretzako, oso zaila esan guretzat, hain pelikulan gauza asko agertzen dira, oraina, iragana, herrialdeak, eta guzti hori, nik uste lagundu duela, guzti hori ulergarriago egiten, bere presentziak hori egiten du lotu. Ameriketako estatu batuetan, jai alaien fenomenoa bizi izan zen laurogeiko hamarkadan, baina gero ere horrek ere, nahi, porrota izan zuen, bukatu zen, eta porrota horren arrazoiak ere nolabait agertzen dira dokumentualean. Zergatik gertatu zen hori? Zergatik alako boom bat eta abapatean, pom, desagertu? Ba, motibo desberdin izan zian. Greba bat egon zan tartean, greba potente bat, sindikal talde bat sindikala sortu zuten jokalariak, pilotariak, eta bueno, bai, izan zen hainbat gauza, adibidez, ba, beste kirol batzuk agertu zian, beisbola eta bar, baloncesto eta holako saskibaloiak eta bar, eta claro, intzun ja azkenean diruak, apostu kontuak eta atentzioa, ba, zabaldu eta azkenean ba hori izan zen gehien bat. Eta gero, ba nik uste grabena, bueno, pixkate ondorio latzen aintzuna da greba berak. Izan zian uste hiru urte, ez da, gero bak, eta frontoiak ustu egin zian. Osa, publiko egitze hon, eta bar, eta ja postu ez, diru ikez, eta hor dut, ba, karo, ba, kirola berare, nola postuari oso lotuta da hon. Negozioa bera. Negozioa da, azkenean, eta, bueno, boixe, ba, berak akizto nintzen, eta guain dago egora baten, ba, bueno. Egon badagoela, zen ez da desagertu guztiz, baina oso... Bai, badago, bai, oso apala, nahiko apala, bai. Ba, nik esango neko pelikula ikusi eta bakotxak atako dut konklusiñoak. Zeran informazioa nahiko dau, ez dago azalpen bat, ez bi ez iru, eta ez dago egoera bat, ez bi ez iru. Horren bakotxak atako beran konklusiñoak. Nei esan, bueno, Ameriketako estatu dutan zezapurtanen egoera bat da, Euskal Herrian ez da guztiz asko zobea, baina, bueno, zuk aipatu duzu eta akaso hori da benetan azimarratu barrekoa, ez? Bakoitzak bere ondurioak atera itzala, eta gero, gerokoak. Dagoeneko zinemaldi honetan, nolabait, gure sustraiekin, gure historiarekin lotuta dauden beste emat gai jorratu dira, eta badago beste dokumental bat Sagardoa oinarri duena, Sagardoa bidegile, gaina honi buruz hitz egin genuen saioan. Jakoba Errekondok, berdan agertzen den batek, aipatzen du, euskaldunok munduan garela Sagardoa eta Errebotea. Eta justu, Errebotea bera da, nolabait, dokumental honek jasotzen duena. Ados zaudete? Euskaldunoa propio sortu duena, Sagardoa hemen sortua da eta Errebotea hemen sortua da. Gero era beste gauza batzuk mundu mailan, baina bitxia nolabait gurean ere Errebotea dela sortu berria eta zuek jorratu duzuela. Ba, zenekiten, etzenekiten? Ez zenekien eta ez dakit oso ondo zesan horren inguruen.
ni beti izaten dut, oso zaila dela jakitza gauzak nun sortu diren benetan. Eta sustraia nun dauden benetan. Horri gorrutziko dut. Ondo, ondo. Horrutziko dugu. Nik uste errebotean oso ondo erantzun duzula. Errebotean. Ba, justu zure egin jarraitu barruz, zeren musika kontu ez ere itzen godu. Ba, egite erreboteak indizula pelota edo mikrofonoa urruntzera, baina zure egin jarraitu nahi nuke, zeren, uski, soinu banda, musika bera ere, zuk sortu duzulako. Ez dakit, audientz taldea tartean da, bai. Kide zarelako, musika sortzerakoa nolako lanketa egin duzu? Ba, bueno, musika audientz taldeak sortu du, audientz taldearekin sortu dugu. Ez zarete berriak horretan? Ez gara berriak. Kasu honetan ni bai atrapatu nahi bila, bueno, ba, lanaren alde bietan, eta bueno, ba, hor dago koordinazio lan bat, ze pelikula egina ala, jongara soinu banda egiten, ordan gauzak aldatzen ziren, sekuentzia honek lehen honelako garrantzia zuen, baina orain ez du hainbeste izango, ez, opratzen nahi honek honenbesteko luzera izango zen, baina orain ez du hainbeste izango, ordan egokitu behar dugu, eta bueno, prozesua izan dabe bai, berria, guretzako berria izan da, oso desberdina izan da Amerikanak dokumentaletik. Pelikula oso desberdina da, eta musikak duen papera eta garrantzia ba, oso desberdina da. Amerikanoak adibidez, ba, musikak protagonismo handia zuen musika zegoen momentuetan, eta irudiak eta musikak hor zegoen, hor, ba, dialogo hori zen. Eta oraingoan, daude pertsonaiak informazio asko, musikak lagundu egin behar du pertsonaia hobeto ulertzen, hobeto azaltzen, hobeto kokatzen, ez du atentzioa bereganatu behar, da gehiago ambienteak sortu, eta bueno, ba, neurria bilatzen horreri hori zen da, ez da izan erresa. Disko ere aterako duzu, eh? Ez dakigu ondino, ez dakigu ondino, ez dakigu disko aterako den, nola agertuko den, nik beti pentsatu izan dut, justo kasu honetan, dokumental hau edo soinu banda hau polita izango zela musika dialogokin ateratzeko. Zer daude histori batzuk eta pertsonai batzuk eta ba, minutu terdian eta abestiarekin nolabait kontu bat kontatzen dutenak, hasiera eta bukararekin, eta polita izan liteke. Beraz, arreta jarri, Jai Alai Bluesen ere musikari, nahiz eta azpitik egon, baina beti ere zerbait izango dizuelako. Jose Luis, zinemadiren ostean, badakizue dagoeneko zein bide egingo duen Jai Alai Blues dokumentalak? Vale. Dagoeneko adostu duzue, zehaztu duzue, nora bieleko ba, duzuen? Betxu, momentuz, estreno ez dugu handikan saletan eta aretoetan itxi, lotu, ez da? Baina bai hola data batzu ditugu behar bada azaroan izango dela. Azaroan. Eta baita ere, bide batez, ba, paraleloan joango da, ba, beste festival batzuta, eta, bueno, ja pixkat, hori, bide hori, ez da. Baina bai, printzipioz, nik uste erdi lotuta daukagu azaroan izatea. Azaroan. Ez dago, data zehatza ez daukagu, baina bai, bai, bai. Hiriburuetan, Euskal Herriko hiriburuetan, estatu mailan ere bai, noski, eta gero, ba, mundu mailan, ba, ikusiko dugu, ber, noraino heltzen den, ez da. Baina munduratzeko modukoa bada. Ni gustan du baietz. Gehien bat Karibeko eje hortan, ez da, esate detena, ez? Ba, Florida, Mexiko, Kuba, bueno, saltxoago da, baina baita ere, zeratik ez. Eta gero noski, herrietan, herri txikitan, kulturetxeetan, hori beste fase bat izango da, baina egongo da, eta noski, han izango geha, danetan. Ebai, bai, espero ez dago mentzat, bide politia egitea, zeren, bueno, merezi ikusteak, gaur estrenatuko da aipatu bezala, eta urrengo egunetan eta batez ere azarari begira jendea adi egon dadila benetan ikusi nahi balin badu. Hori da. Jose Luis, Anot, eskerrik asko. Eskerrik asko, zeueri. Ondo aurkeztu, urditasunak askatu eta ea ibilbide politia egiten duzuen dokumentalarekin. Eskerrik asko, mila esker. Eta zuek emanen...